Arratsaldeon, ongi etorri Izarko Eskolako bosgarren saiora. Arratsaldeon baita ere, etorri zatenok onera eta etxetik zabiltzatenok. Eta gaurko tailerra izango da arrakala, mugikorren oinarrizko erabilera. Oda iderrek, gure lankideak iderrek erakutziko du, telefono mugikorren oinarrizko erabilera. Gehien erabiltzen aplikazioak, lehen mailako konfigurazio errexena den edo lehenen sartzen geran konfigurazio horiek nola egin, eta abar. Bukaeran, galderak egiteko aukera edukiko duzue. Chat bidez ere, galderak egiteko aukera edukiko duzue, eta galderak egiten dituzuenean, chat bitartez nik Eiderri helaraziko dizkiot eta berak zuzen erantzungo ditu. Bai? Zu Eider rodan prest? Bai. Venga, animo. Eskerrik asko, Iker. Lehenengo ongi etorri, hemen zaudetenei eta etxekoei ere Ikerrek esan bezala, saiatuko gea, esan nahi dut, mugiko horretan aditua ez naiz, nagusiki ikasitzen da, arituaz edo nire kasu mintzat, arituaz ikasi dut dakidan hori. Galderak ere dauden horiek saiatuko gea erantzuten, eta pixkat kokatu nahi dut gaurko gaia. Bai, esaten da arrakala digitala, hemen batek ondo esan duen bezala, amaildegiare bada batzuentzat, eta hori baino gehiago. Nik uste dut bizitzan aldaketa oso bizkor batzuk eman dira, tresna berri batzuk sortu dira, eta tresna berri horiek erabiltzera nolabait bultzatuak izan gea. Orduan, gaurkoa bai nahi dut garrantzi berezia jarri, eskola bat izan arren tresna desberdinen eta kasu honetan mugikorrari begira, ezin dela ahaztu hainbat eskubide baditugula. Eta eskubide horiek ezin diala ordezkatuak izan tresna hauekin. Zergatik esaten dut hau ikastarolako ugaritzen ari dira gero eta gehiago, eta deitzaileak edo ikastaro hienak arreta deitzen diate, askotan banketxeak beraie dialako. Banketxeak horrelako ikastaroak antolatzen dituzte, adin batetik aurrera gestioak egiten lagundu ahal izateko, baina arreta jarri beharko luketena eta da eskubidetaz esan detena artapen fisikoa bultzatu beharko lukete. Eta nik gaur hemen hortan arreta berezia jarri nahi eta hori aipatu nahi nun nahita, egoera nahiko gogorrak bizitzen ari dialako hainbat eta hainbat dauzkaten arazo eta bretxa edo amildegi edo nahi dezuten horrengatik. Orduan eskubide horiek borrokatzen jarraitu beharko diala dagokien tokietan, eta honek ez du ordezkatu nahi hori, ikastaro honek inundik inora ez. Beste helburuan nire buruari jarri didana da ere, etxetik bizi izan duetelako honekiko beldurra, edo atzerako joera. Zerbait zapaldu eta zer egingo deten beldurra. Beldurran mezuak ebai ikastaro askotan transmititu dira, eta ni ez nahi joan inundik inora hortara. Niretzat helburua da, niretzat ez ezaguna o arrotza dan mundu batea gerturatzen naizenean, pausu segurukin edo sendokin sartzea. Ez ez ezagutzen errealidade hori eta behar deten, nire bizitzako behar deteneako erabiltzea. Ez baldin badet zerbait honek daukana edo eskaintzen didana behar, inolako presio hori gabe, ez dut erabiliko. Baina nire bizitzan, saiatuko naiz ez nabatzala baldintzatu. Gauza praktikoak nahi ditut erakutsi. Eta ez dut uste gainea ordu beten esplikatu daitekena sartuta gelditu daitekenik edo ditugun zalantza horiek usatuko dituenik. Baina behintzat gauza minimoak bai nahi dizkizu edala azaldu. Zertan hasi aurretik nik hemen egiten detena, hemen ikusteko aukera ere izango da. Salbu orain egitea noan urratsa. Bai, zergatik, mugikorrean lehenik eta behin, zintxartel bat izaten dugu. Zintxartela da, kontratatu degunean zerbitzu hori, ematen zaigun txarteltxoa. Txarteltxo hori, nik mugikorra itzali, eta horrelako aparailu alambre zati honekin, hemen dauden txuloetan sakatu, eta atera eta sartzeko aukera dago. Mugikor modelo batzuk zulotxoak dituzte, beste batzuk karkasa kentzea da, bateria atera eta zintxartel hori sartzea. Zintxartelaz gain mugikor batzuk ere prestatua dira bi zintxartel sartu ahal izateko. Orduan, bi zintxartel sartzen baldin badia,
hor hautatu daiteke nundik egin deiak, nundik erabili datuak, aukeran ematen du beti, hori mugikorrak. Berriro esaten dut, behar izanik ez balin bada bizin txartela ukitzeko, ez da behar. Esan nahi, nik ez ditut erosiko 42 zenbakiko zapatiak, ez badako ezkit ongi, eta 39ko neurriakin moldatzen banaiz. Beste gauza bat ere ukitzen duna da, beste txartel mota bat, SD deitzen zaion hori, eta hori nola bai da, jasotzen dian edo biltegiratzen dian pixuzko gauzak gordetzeko aukera ematen dutena. Laburrean hori esan da, hasiko gea pixkat azaltzen. Mugikorrak nagusiki, edo nagusiki ez, mugikorrak 2 motatakoak dira, Androidak, gehiengoak erabiltzen ditugunak edo iPhoneak. Eskuartean dagoen hau da, Android bat. Eskuartean dagoen honetan, zin txartela sartzen dut eta pina eskatzen dit, kodea. Nolabait, txartel horren zenbakia. Txartel horren zenbakia sartu eta lehen orrialde hontara sartuko ginateke. Bai. Pantaila, sartuta gaudelarik, hemen hainbat gauza. Nahi dizkizuet ere, igual gainetik balin bada ere, aipatu. Pixka badia ere, jasotzen ditugun telefono deietan izarkometik arretan jasotzen ditugun deietan izaten dian hainbat kezka. Hoietako bada, zenbaki batera deitzeko esan zait, zerbitzu publiko batetik, eta zenbaki horretara deia egin detenean, kriston kostea suposatu di nire fakturan. Horrelakoak gertatu du izan zaizkigu, 11-8rekin hasten dian zenbaki laburretan, edo 9-0-8-0kin hasten dianetan. Horrelakoetan izarkometik ze gomendio egiten dugu. Zerbitzu publiko hori ezinbestekoa da, esan dizutelako zure dokumentazioan garrantzitsua den zerbait egiteko, deitzeko zenbaki hortara. Beti, gomendioa da, bilatzaile batean jarri, zenbaki hori sartu, eta ordezko doako zerbitzurik baote dagon kontaktu telefonikoa egiteko. Hori garrantzitsua da. Guk hainbat zenbaki berezi bezala deitzen zaie tarifia berezitua dituztenak. Hor, izarkometik ez da prezioa jartzen, ez du guk jartzen dei horren kostea, baizik eta beraiek jartzen dute. Eta garrantzitsua da, esaten bazaigu enpleguko zerbait dela eta osasungintzakin lotutakoa, beti ohitura hartu, bilatzailean jarri eta ikustea ordezko doako telefonorik baote den. Zerbitzu hori eman behar dalako. Bai, hori da. Hori da. Eta leheno esaten puntura noa berriro, eskubideak. Eta horiek ez zaizkigu inoiz ahaztu behar. Gero beste gauza bat garrantzitsua da ere, datuak. Eta iragarkiak askok buruan sartzen dizkigute gigak, megak, ez ezagunak zaizkigunak. Nik hor errez ulertzeko modu bat. Askotan kontratatu arazten gaituzte behar ditugun zerbitzua ematen digutena baino pakete handiagoak, aukera handiagoak. Eta gero errealitatea da ez ditugula benetan horiek erabiltzen, ez ditugula benetan horiek behar. Honekin zer esan nahi dut. Importantea da norberak ere jakitea ze behar ditun. Nik nire hilabeteroko erabilerarako giga gutxi behar baditut, eta gigadia datuak izateko modu bat, ez dut hartuko ez dakizen bateko tamainokoa baizik eta txikia. Hortarako, nik nola jakin dezaket nire erabileran zenbateko gastua daukadan datuetan. Beti, lehenengo urratsa da, ezarpenetara sartzea, eta nire badezute hemen zaudetenok, etxean zaudetenak ere, nirekin batera egiten saiatu. Modelo batetik bestera aldatzen den arren, ezarpenetara sartzen geanean, ezarpena tornillo honen irudia da, beti goran bilatzaile moduko badago, lupa kasu honetan, eta bilatzaile moduko bat izaten da. Bilatzaile hortan, nik aurkitu nahi deten hori jardiko banu, eta kasu honetan, euskaraz datu, gazteleraz datos, atera beharko litzateke, nahi dan informazio hori. Eta hemen ikusten da, datuen erabilera kasu honetan. Zuenean ez dakit topatzerik izan dezuten. Gainean, klikatzen badet, eta hau modeloen arabera ere aldatu iten da,
Hemen ikusten dira hainbat gauza desberdin, baina hoien artean dago datuen erabilera. Gazteleraz daukanak uso de datos. Klikatzean grafiko bat agertzen zait. Eta lehen esan deten bezala, arrotzak ite zaizkigun zenbaki edo izkiak nagusiki agertzen dira. Hau, leno norbaitia aipatu dioan bezala, jo dezagun kilometro eta metro. Bai, metro bezala hartuko genduke MB, eta GB agertzen bada kilometro bezala. Hau da, giga, GB hori handiagoa da MB baino. Nola iten dut ekuazioa? Neri hemen agertzen zait, datu kopuru honen erabilera datarekin gaina. Maiatzaren batetik, maiatzaren 31-era. Hala eta guztiz ere, nik ez dut nahi ikusi hori bakarrik, nahi dut ikusi ere, gainerako hilabeteetan ea hori ote den nik egiten duten erabilera. Hortarako datu mugikorren erabilerara sartu naiz, eta hemen grafiko honetaz gain, beste modelo batean, beste modu batera atera daiteke, joaten naiz beste hilabete batzuk ikuskatzea. Eta kasu honetan sartu naiz otsailean, eta hemen agertzen zait datu kopurua zenbatekoa den, hau da, gigabatera ez dela iristen, eta ze aplikazio desberdinetan erabili den. Horrek emateigu pista eta garrantzitsua da lehen esan detena. Ezagutu dezagun daukaguna eta erabiltzen dugun hori. Eta modu hortara egokiago kudeatzen da. Hori da datuei dagokiena. Datuak zer dira? Datuak erabili daitezke hemen goran, pantalla honetan normalean hau ireki eta goitik bera behatzakin arrastak egin da azaltzen den honetan, ikusten den bezala, ondorengo ikur hau urdinez edo berdez modeloaren arabera aktibatua balin badago. Zergatik honek zer esan nahi du? Ni kontratatuta daukadan tarifa horren datuetatik xurgatzen detena erabiltzeko edo aktibatua izan behar detela. Jo dezagun hau kentzen detela, desaktibatzen ditu dela. Datuak erabilitzak eta internetera sartu naiteke? Bai, baldin eta hau kenduta, hau aktibatua balin badaukat wifia dena eta nunbaiteko wifira konektatua balin banao. Vale. Importante. Wifia kentzen badet, akabo onlineko saiba, orduan ez dugu kenduko. Zer egiten da? Wifian aukerak ikusteko ere zesare dauden inguruan izenakin agertzen dira. Nik nire etxean zuntza edo fibra balin badaukat routerrean wifia seinale bitartez jasotzen dut, mugikorrean router horren wifira konektatzen naiz eta pegatina batean dagon pasaitza sartzen dut. Bai, guk adibidez, bai gure Irungo bulegoan dagon plazatxoan wifia daukagu eta pasaitzik gabe. Hori nola jakiten da pasaitza daukan edo ez wifi horrek? Ba, kandatu baten irudia aukitzen dulako aldamenean. Kandatu hori da, pasaitza behar dezula, blokeoa dagola. Guk adibidez plaza horretan eta beste hainbat ekimenetan edo antolatu ditugunetan, zuntza eskaini degunetan, kandatu hori gabe agertzen da, sar daiteke edo nor. Eta hortik hartu edo erabili dezake, hemen esango nuke, ez, kandado bauka. Bai, orduan, erakutsi dizuet lehenengo pantaila honetan, wifiarekin, hau da, seinaletik, airetik datorren seinale hori da, datuak, airetik jasotzen ditugu ere datuak, baina diferentzia da, kontratatuta dauzkadan datu kopuru horiek zatzen diala. Hemen garrantzitsua da, hor ja beste sigla batzukin sartzen gara, 2Ga, 3Ga, 4Ga, eta orain 5Ga eta 5Ga eta 5Ga. Eta da, lehen esan deten filosofi berdina. Esan nahi dut, beharrizanak ez ditugunak sortarazten dizkigute, kontsumoan areagotzeko, bai, kasu honetan, datuak adibidez, izarkometik, izarkomeko mugikorretan, jasotzen ditugu, lau seinale edo lau sare nagusik eskaintzen badute Hego Euskal Herrian, seinalea, lau horietatik 3. Bai,
Izarkomeko mugikorrak probesten dute, edo baimendua daukate nolabait, sare desberdin horiek erabiltzeko. Bai, hori ere, gero ikusiko dugu. Hemen garrantzitsuena orduan, haserako pantaila honetan, nolabait da, wifiarena, datuena, eta gero badia beste gauza batzuk maiz erabiltzen ditugunak, edo dituzuenak, diala linterna, klikatu dut eta linterna. Bluetootha, eta bakarrik funtzionatzen duena gaina, bizitza propioa dauka, hegaldi moduak zer egiten du? Ez zaituzte molestatzen, modu gorretara. Ai, mierda! Bale, konturatu bazate wifia momentu batean kendu dut, orduan arazoren bat suposatu balin badu sentitzen dut. Baina deiak sartzearena, esartzearena, bai, hegaldi moduan. Ez zaituzte molestatuko, hori da. Bai. Orduan, bai ez? Bueno, hori izango litzateke pixka bat, ez dakituen argia izan den gigak datu kopuruena eta konparatiba metro-kilometroekin. Bai. Normalean, MB agertzen den hori, GB, kalkul hori nahiko bagendu, nahikoa izaten da modu erraz batean eta gutxi gora berakoan ez esaktua, azken 3 zenbakiak entzeko milakoei, adibez. Nire kontsumoetan, 5.520 MB agertzen bazait, azkeneko 3 horiek kenduta. 5 bueltan ibiliko ginateke. Ez da justua zenbakia. Baina gutxi gora bera horrela izango litzateke. Ados. Wifiarena ere nolabait azaldu dugu, eta gero jasotzen dian dei arrotz eta zitzeiteko puntua izango litzateke. Esan nahi dut. Azken aldian ere boladau asko jasotzen ari ga gure bazkidetatik, dei bat etengabe edozein ordu txikitan ere, deia sartzen da, hartzen dut, erantzuten dut, eta galdetzen dut, eta ez dago erantzunik. Olakotan betidanik esaten da, etzazu erantzun bai batekin edo si batekin, olakoetan ez ezaguna balin bada ere, etzazu hartu telefonoa, jo dezagun, bai, baina dei garrantzitsu badaukat, osasun etxetik, eta ez ezaguna da. Horrelakoetan, norberak ere badaki dei desberdin bat jasotzeko noiz izango duen. Beste gauza bada, horrelako dei bat jasotzen denean, bilatzaile batean jarri, eta ikusi zenbaki hori pistan bat edo ematen ote dizuen. Bai. Beste gauza bat egin daitekena ere zer da, zenbaki bat etengabean errepikakorra balin bada deiak jasotzarena zenbaki horretatik blokeatzea. Eta hori iteko modu desberdina daude. Kontaktuetan dei hori identifikatzen balin bada, sartzen geha kontaktuetara, eta jo dezakun, daukagu dei bat, etengabean, ordu txikitan gaina, deika dabilena, eta ez duena ezertxo ere esaten. Gainean klikatu dut, eta hor aukera desberdinak agertu zaizkit. Beste batzuei agertzen zaizkie ezarpenetan. Hemen, i honetan nik klikatzen badet, hor i horretan klikatu dut, eta beko alderdi honetan blokeatu agertzen zait. Eta egiten ditudan pausua galdetu egiten dit beti ziurtasuna izan dezan. Blokeatu behar da, eta blokeatu erantzunezkeroz, zenbaki hori blokeatua geldituko litzateke. Beste aukera zein da, ni modu honetara egin deten arren, mugikor honetan adibidez, beste aukera izango litzateke, kontaktuetan, 3 puntu horietan ezarpenetatik. Bai, horre goran blokeatu zenbakia. Orduan esan nahi, modelo desberdinak normalean urrats bat egiteko aukera bat edo beste ematen du. Bai, hau orduan nolabait zenbaki ezazagunekin eta jada gure bizitzan eragiten ari dian dei hoiekin jokatzeko modu bat izan daiteke. Bai, beste bat SMS-ak. Eta hauek ere geroz eta maizago gertatzen ari dira, hainbat banak eta enpresa potente batetik bere izenean SMS bat jasotzen da, eta aipatzen digu dagokion linkean klikatzeko edo eskaera egiten digu ez dakize pauta egiteko. Normalean, horrelakoetan link horietan ez klikatu. Egunen batean, zerbaitengatik jasotzen badegu mezu bat eta kilikolo uzten bagaitu zalantzakor,
eta lehen esan deten bezala, zerbitzu publiko bat ordezkatzen duen banketxe bat balin bada, olakotan beti iten dugun gomendioa da, zuzenean telefono hoietara zuzendu. Bulego hoietako kontaktuetara zuzendu. Linkean klikatu aurretik. Bai, guzti honekin ez da gure aktitudea edo jarrera izan behar tentsioan, guain ausartu zait, ez, da ezagutza eta horren arabera erabiltzea, ez besterik. Hau esan da, aurrea jarraituz, lehen aipatu ditugun lasterbideak izango liateke ondorengo irudi hauek, eta hauek dira modu azkar batean sartzeko eremu batean edo bestean. Eremu horiek berak nun aurkitu daitezke ezarpenetan. Ezarpenak lehen esan deten bezala, torloju itxurako hori izango litzateke, eta hor klikatzen detenen aukera desberdinak topatzen ditut. Bai, modu desberdinan ditugu antolatuak ere mugikor bat edo beste izan, baina nagusiki guk behintzat bazkideekin eta mugikorren inguruko goraberekin asko erabiltzen dugun atala da lehenengo hau, konexioak. Hemen konexioak isa agertzen da, beste batzutan agertuko da konexioak eta sintxartela, internet eta konexioak modu desberdinetan. Bai, hemen ikusten dan bezala, eta ez noa klikatzea wifiaren berriro, ikusten da lehenengo wifia, urdinez dago, horrek esan nahi du, wifiaetik ari naizela erabiltzen datuak. Bigarren aukera da Bluetootha. Bluetoothaak zer erabilera dauzka. Norberak topatu dezakeagian, konpartitu nahi duela norbaitekin zerbait, aktibatzen dau, beste mugikorrean ere, eta gauza konpartitu daitezke modu bada azkenean. Bai, ikusten dezuen bezala desaktibatua dago. Aktibatzeko sakatzearekin nahikoa da. Bai, hegaldi modua lehen esan dugun bezala, eta gero gaineti bada ere sare mugikorrak. Sare mugikorretan lehenengo beti izaten da roamingaz ezagutzen duguna edo datu ibiltaritza. Hemen, dei asko jasotzen dira ere eta hemendik aurrera jasoko ditugu bidaia diala edo nonbaitera herrialde ezberdinen batera joaterakoan, beti galdetzen zaigulako herrialde ontara noa, nola erabili dezaket mugikorra. Ez delako egoera berdina, Paris batera joan edo Indonesia batera joan. Zergatik, roamingaren arabera, datuen erabilera edo telefonoaren deien erabilera baldintzatu iten gaitulako. Eta hor bai, azpimarratu nahi dut, zalantza dianetan beti, arretara deitzea eta galdetzea. Ona noa, horrek zer suposatzen dit, edo zer agin eduki dezake. Kasu hontan, kendua dago, baina normalean, aktibatzen denean, galdera bat ateratzen da. Eta esaten dizu, ziur zaude hau egin nahi dezula honek koste bat sor dezake, baiezkoa ematen zaio. Zergatik, baldin eta ez bazoaz herrialde batera datu erabilera kriston kostea daukana, izan Andorra bat, Suitza bat, Turkia bat, baiezkoa erantzuten zaio. Nolabait, roaming hori erabilializateko modu badalako konektatzeko herrialde hortako sareetara. Bota. Vale. Ez bada topatzen, errexena beti nik gomendatzen detena da hor jartzea bilatzailean, jo dezagun. Bai, jarri edo ibiltaritza, errezena ez badaki, ez dut nahi dut topatu, eta ez daki non dagoen, lupa bilatzailea berriro, eta jarriko dugu roaming. Eta bilaketa egin dezake. Bai, orduan, hau garrantzitsua da, baina garrantzitsua da ere, zalantzarekin ez gelditzea eta lasai deitzea. Esatea, ona noa, epealdi ontarako. Bai. Datu ibiltaritza izan daiteke, ez, hor dauzkazulako zure kasuan bitxartel sartzeko aukera, batean daukazu sartua, baino bestean ez. Eta, bale, uste jazu netxo batean? Bai, hemen, sartzen balin bagea, batzutan roaming bezala jarri ordez, jarri behar da ere datu ibiltaritza, agertu hoi da, bai? Oen esplikatuko izu zer egin deten, Bai. Bai. Vale. Bai, orduan, errezena hori izaten da, gero unetxu batean begiratuko dugu bestela, kasu honetan,
datu ibiltaritza bilatzaia jarri, eta izan daiteke datu. Vale. Ajustes. Vale, topatu dugu. Kasu honetan, mugikor mota honetan, urratsa egiten dena da, ezarpenetatikan sartu, sin txartela eta sare mugikorrak, eta horra amaieran aurrerapen ajustes avanzadas edo aurreratuak. Eta hemen bai ibiltaritza agertzen dela. Gainean klikatzen denean, ikusten da datu ibiltaritza atala. Ados, bai, orduan, hori izango litzateke ruminaren inguruan eta esan detena. Beti ere, zalantzak balin badaude, guk nahiago izaten deguna da galdetu eta galderekin jakinik izan. Hau izan da pixka bat, atal honetan. Hemen, ateratzen geha orain, ezarpenetatik, lehen eremuan ginean bezala, eta badia beste aukera batzek sare mugikorretan. Bai, hemen garrantzitsua da, lehen aipatu detena, eta da, datuak erabiltzeko Hego Euskal Herrian 4 konpainia nagusi balin badaude, horietatik 3 antenetara konektatu edo datuak erabiltzeko baimena dago, eta kasu batzutan, sare modua klikatuaz ikusten da ere, 3Ga, 4Ga, 2Ga, aukera desberdinak. Frogatu, estaldurarekin arazoa daudenean, honekin jolastea izaten da ere. Batzutan, 3Gakin ongi doakio, beste batzutan 4Garekin. Orain, bilibolo dabil ere 5Ga datorrela. Bai, hori da abiaduraren kontua berriro ere. 5Garekin ni dakidala beinipen, mezu hori ja saltzen ari zaizkigu, eta produktua egon aurretik jada saltzen dute mezua, beharrizan bat sortzen dute, eta gaur-gaurkoz, esango nuke apenas dagola mugimendurik 5Garen inguruan. Jartzen ari diala? Bai, baina ez guk uste bezain beste. Eta ez dut uste gaina arazorik denik, hori, baizik eta ni normalean 3Ga hautatzen detenean, ez daukat inongo arazorik. Orduan, hor ere, estaldurakin arazoa ditugunean, hemen saltxatzea animatzen zaituztet. Ez hori bakarrik, sareko operadoreak esan degunean, hau da, ze antenetara konektatu, 2 aukera izaten dira mugikorretan, bata da automatikoa eta bestea da eskuzkoa. Jo dezagun, ni bizi naizen eremuan, 4 erabili ditzakegun 3 konexio hietatik, badakidala argi eta garbi zenen antenak iristen zaidan etxe barrura ongien. Orduan, automatikoa kendu ingo nuke eta antena hortako konexiora manualki edo eskuz aukeratzeko agindua emango nioke. Eta hori da beste truko bat ere, estaldurakin arazoa ditugunean erabili ahal izateko. Bai bizitokian, jartzeko edo mendiragoa zenean, edo beste eremu batean ere horrekin jolastu ahal izateko. Bai. Honetaz aparte, atzera joan naiz berriro. Bai, ongi funtzionatzen dizuna horrela ustea gomendatzen da. Bai. Bai. Ni gomendatzen dena da ondo funtzionatzen duna mantentzearena. Bai, bai. Zatik ez bada beharrik, printzipioz aurrera eta ondo. Beste gauza bat da, konexioak ikusi ditugu, soinuak. Soinuak moldatu daitezke dei bat sartzen denean soinu bat jartzeko, edo beste bat jartzeko, eta gaur egun mugikorretan aukera daukagu soinua jartzeko, gaina hauteatzeko ze soinu mota nahi dugun, eta dardara, mugikorrak ere dardara edo vibrazio erderazkoa entzatu dezan. Bai, aukera horiek ere badaude. Volumenaren inguruan ere aukeraketak egin ditzakegu, eta hor egunen batean behar izanen bat balin bada, horiek mugitu edo erabili daitezke. Beste gauza bat garrantzitsua, eta da, ez dut ikusten pantaila txikia daukat, eta ez ditut izkiak ikusten. Edo ez dut ikusten idazten ari naizen hori. Aldatu daiteke tamainoak? Bai, noski. Letra tipua eta tamainoa aldatu daiteke, eta hori da, ezarpenetara sartuta, eta hemen, kasu honetan, pantailaren aukera dauka, ez danean topatzen lehen esan deguna.
letra, neurria eta estiloa daukat hemen, ez detela topatzen, berriro bilatzailean jartzen naiz, eta letra jartzearekin atera beharko nintzake zuzenean eremu hortara. Orduan, eremu honek zertan laguntzen digu, esan duguna, pantailan izkiak tamainoz aldatu ahal izateko eta egokiago manejatu ahal izateko. Ikusten dan bezala, aukeraketa egiteko modua daukat, eta goran adibidea agertzen zaigu. Nik beko marra mugitu ahala, goiko adibidea txikitzen da edo handitzen da. Bai. Nola egiten bada? Hori da. Hortik ateratzen zeanean ja, zure tamainoa nabaritu dezu aldea. Bai. Orduan egiten da ja aldatu. Bai. Bai. Hori da, bale. Aldatu dizu, hori lotua dago ere asko hizkuntzarekin ere, bai. Hor teklatuan, manejuan ere badago, hori gero begiratuko dugu orduan bingen. Hor ordun tamainuarekin eta hizkuntzarena, jo dezagun, nik tamainua jarri dugu, onartu dugu, eta jada automatikoki azalduko litzateke aldaketa eginda. Hizkuntzarena, bai, hizkuntza aldaketak iteko aukera mugiko horretan hizkuntza desberdinen zerrenda bat agertzen da. Hizkuntzen atala, ezarpenetan kudeaketa orokorrak atalean izaten da normalean, eta bestela lehen esan detena, bilatzailean hizkuntza jarri, eta hizkuntza aterako litzaiguke. Kudeaketa orokorraren atalera sartu naiz, eta hemen lehen aukeraketan hizkuntza eta idazketa. Lehen aukera hortan klikatuta, hizkuntza. Hizkuntza, egun euskera gehiengoak dauka, eta hautatzen dut dagokion edo erabili nahi duten euskerazko hizkuntza eta teklatua hizkuntza aldatua agertuko litzateke. Bai. Bale. Gertatu da jendea kontuz, ulertzen ez duen hizkuntza jarri, eta gero ea nola ulertzen den intuizioari jarraitu bertzaio kasu haietan. Denek ez dute, baina gehiengoa jada esan dezakegu zorionez badutela. Bai. Bale. Orain, sartuko gea deien atalera ondo iruditzen bazaizue, bai? Deien atalean kontaktuak izaten di alde batetik eta bestalde normalean mugikorretan pantailan bertan deia egiteko teklatua egoten da. Bai. Hemen jo dezagun kontaktu bat sortu nahi detela. Bai, joan naiz toki batera eta zenbaki baten eman diate eta kontaktuetan gehitu nahiko nuke. Esan dena, hemendik egin daiteke, baina bada beste eremu bat ere zuzenean kontaktuena. Kontaktuak sartzen gea telefono eremura eta teklatua klikatzen dut. Eta 600, 600, 600, zenbaki asmatua da noski, gehitu nahi dut kontaktuetara. Eta kontaktua sortzeko esaten diot, eta izena jartzen diot. Izena jartzen dut, eta aukera desberdina ditu mugikorrak. Bai, informazio osatua jarri ahal izateko. Gordetzeko aukerari ematen badiot, hemen fijatu gabe gauza batetan. Zertan, guk kontaktuak gordetzen ditugunean, telefonoan toki desberdinetan gordetzen dira kontaktu horiek. Non gordetzen dira? Hemen ikusten da kontaktu guztiak telefono honenak, eta ez telefono hau bakarrik. Beste eremu batzuetan 200 bat ditudalanik. Non ditut? Telefonoan bertan, hau da, aparagailu honetan, ditudan kontaktuak
69 dira. Baina telefono aparatuaz gain nun dauzkat gordeta kontaktuak, sin txartelean ere. Eta nun gehiago ditut ere, nire e-mailean. Bai, orduan, guk kontaktu bat gordetzen degunean, kontaktu hori gordetzeko aukerak, dia, telefonoan, sin txartelean edo e-mailean. Ze gertatzen da, asko gertatu izan du hori da, txartel aldaketa iterakoan, kontaktu guztiak desagertu zaizkit. Horratik kontu zibili behar geha, kontaktu horiek nun gordetzen ditugun, txartel aldaketa itean, batetik bestera, gero desagertu hori ez gertatzeko. Ez da larria, esan nahi dut, txartel batean gorde balin badia, bi txartelak sartu, eta bada kopiatu eta pegatu iteko aukera kontaktu horiena. Desberdina da toki guztietan, Bai, batzutan, izaten da, hementxe bertan. Eta ikusten duzu zure kasuan, bai. Orduan, esan detena garrantzitsua da hori. Modu desberdinetan daude, baina erabiltzen dezuten hortara saiatu edo eta zalantza dukazutenak lasai galdetu. Orduan, kontaktu bat sortu dugu. Oain nahi dut, kontaktu hori ezabatu. Hori edo besteren bat. Joaten naiz, gorde dut kontaktu hori okerrez ba naiz A izkiarekin, hemen dago, gainean klikatu, eta ezabatzeko aukera ematen dit. Eta ezabatu iten dut kontaktu hori. Orduan, kontaktu bat sortu eta kontaktu bat ezabatu, modu hortara ingo genduke. Deiak blokeatu, leno, gaineti balin bada ere, aipatu ditugu. Eta hoain, komunikatzeko egun ditugun aplikazioak. Aplikazioak ditugu 1000. Batzuk erabiliko ditugu gehiago, beste batzuk gutxiago. Batzuk, eguraldiaren aplikazioa erabiltzen dugu asko. Beste batzuk, irratiak edo podcastak entzuteko aplikazioak. Bakoitzak daukan aplikazio hori erabiltzen du. Kasu hontan, Telegram ikusten dezuten bezala, izango litzateke nolabait, nik nire inguruneakin dei bat egin gabe komunikatzeko erabiltzen duten tresna bat izango litzateke. Horrelakoak, Androidetan, eremu hontatikan, sartu, aplikazioa bilatu eta deskargatzen dira. Merkatuan aplikazioa erabiliena eta ez da guk espreski bultzatzen deguna, horretarako WhatsAppa izango litzateke. WhatsAppean, aipatu nahi ditu dela, nola egin dezakegun, adibidez, argazki bat atera eta bidaltzeko. Edo argazkia ateratzeko modu diferentea ditugu ere. Alde batetik dago kamera jarri, argazkia atera, eta argazki hori biltegi batera joaten da. Hori da modu bat. Beste modua zein izan daiteke, nik interneten informazio bat bilatu nahi dut. Joaten naiz bilatzaiera, eta informazioa bilatu nahi detenean, argazkia atera dezaket mugikorrean, bi tekla sakatuta, goikoa eta bekoa. Ez, hori da, eta editatu daiteke gero. Daude mugikor bakoitzean desberdina da, jo dezagun zuk argazki hau edo irudi hau daukazu, hemengo botoia, ez. Modeloen arabera, modeloen arabera da desberdina. Gero argazki hori gainera, erabili dezakezu WhatsAppez bidalketa egiteko. Argazki atera diot pantailari, eta argazki hau nahi dut norbaitekin partekatu. Partekatzeko irudiaren gainean edo azpian klikatzen da, eta partekatu daiteke zuk nahi dezun pertsona horrekin. WhatsAppean sartuaz, Telegramean, edo beste bitarteko bat erabiliaz. Eta argazkia bidaltzen da. Beste gauza bat, jo dezagun, argazkiaz gain erabilgarria izaten da ere,
norbaitekin hitzordu bat egin dut, eta esan nahi diot nun nagoen, baina tokia ezaguna egiten zait. Eta hori da kokalekua partekatzea. Kokalekua partekatzeko beti olako tresnak Telegram edo bestelakoak ere erabili daitezke, baina horretarako ezarpenetan segurtasunaren atalean ubikazioa edo kokalekua aktibatua egon beharko litzateke. Errezagoa da, lasterbidea erabiliz goitik bera behatzakin eginda, goitik bera bestela errezagoa da, eginda, kokalekua agertzen da hemen bertan, aukeren artean, kokalekua edo ubikazioa partekatzeko baimena. Kokalekua aktibatua. Eta modu hortara aukera daukazu norbaiti zure kokaleku hori partekatzeko. Gaina aukera da denbora labur batez edo ordu bete edo gehiagoko tartean partekatzeko. Kokatuan nuntzauden eta mugitzen ari zean bitartean ere ikusi dadila. Beste gauzetako bada ere ahots grabazioak. Olako aplikazioetan zerbait luzea idatzi nahi balin bada eta ez daukazu denbora, pazientzia edo zer gauza, sartzentzea eta ahots grabazioak iteko aukera egongo litzateke. Bai? Eta ahots grabazio bitartez bidaltzeko aukera egongo litzateke. Baita ere. Hor WhatsAppetan egoten da gehi ikurrarekin, ahots grabazioaren aukera egoten da, edo zapalduta mikrofonari grabatzen da eta askatzean bidaltzen da. Baita, apartadua sartzen zeanean hori da. Bai, edo aplikazioa bera ere irikita. Bai. Bai, badaude aplikazioak hori egiten dutenak ere, transkripzio hori egiten dutenak. Bai, egongo dela pentsatzen dut, hori da, ez dakit, instalazea aplikazioren bat, hori ziur ez dakit bestela. Bai. Ba, nire aldetik hau izango litzateke hola labur. Bale, bota. Ubikazioa. Bai. Zure kasuan, jode dezagun. Goitik bere egiten degunean, pantaila orokor honetan ikusten dituzu marrazki batzuk. Egingo bagendu eskubitara, beste aukera batzu dituzu, hoietan kokalekua dago. Bai, batean badago, baina zein den... Hemen ikusten denean, hori. Eta aktibatuta daukazu. Baina horrek konsumitzen ditu datuak bai, edo bateria, edo... Horrezegatik daukat nik enduta, ez dut erabiltzen. Bai, hori da Bluetoothat bezala, hainbat gauza zehatzen dianean zehatzen da. Hora, momentu batean konektatu, esan non nagoen eta deskonektatu. Bai, hori behar izanen arabera. Bai, orduan, horren hori aktibatu daukazularik partekatu dezakezu, nun zaudenarena. Kenduta ez. Ezke batxutan entzun dut... Hori, bai, hori da geolokalizazio, sartzen bagea internetera, kokaleku bat, da, nola ditzen zaio, koordenadak, hori da, koordenadak, bai, hori da, zu zauden toki zehatzeko zenbaki luze horiek koordenadak dira. Hemen, sartzen bagea, joaten gehatzera, alde batetik, sartzen zea hemendikan, bilatzailearen bitartez, edo norbaiti partekatu nahi badiozu horrekin frogatzeko egingo dut, ematen diogu ubikazioaren atalari, ez, hemen sartzen geanean, bai, hemen atala, ikusi ezu klipa eman dugu, lokalizazioa, baimendu gabe dago, baina bestela hortik ere, aukera ongo litzateke. Desaktibatu indegulako lehen.
Baina importantea da esan dugun hori, erabiltzen denerako edo behar degunerako erabilera ematea. Eta zalantza baldin bada bestela galdetzen da. Osan nahi dut, ohiko erabilera egiten degunean, seguru sentitze egiten degun horrekin. Bota. Bai, hau jarri. Bestela ez da entzuten eta. Bueno, badaude memoria leku bi, esan duzunez, no? SIM txartela, ez txartela, baina gero badago beste memoria virtual bat, Googleek igual esaten dizuna, zakizen bat giga okupatzi duzu zakizen bat. Hori memoria hori kokatuta dago beste leku baten, ez da? Hori da pizka bat naztatzen didana. Hor gauza desberdina daude, memoria eta hitz egiten degunean, eta da pixka bat, gauza bada telefonoak berak eduki dezaken memoria, hori da gauza bat, eta bestea da telefonoarekin zuk lotzen badezu kontu bat zure e-maila, eta gauza hainbat gordetzen dituzunak e-mailera igotzeko bideratu baldin badukazu, hori ez dago hemen, baizik eta lainoan edo hori da, egongo litzateke bai, orduan hor egongo litzateke eta hor okupazioa biltegi horrena edo esango genduke, hor esaten dizu, betea daukazu, okupatua daukazu edo bai. Bai. Ez zaite gustatzen izena esatea, baina denok ezagutzen dugunez eta segurazki horrei buruz ari garanez, Googleen Drive edo horrei buruz askotan hitz egiten dugu, hori da Googleek berez ematen digun memoria edo biltegi bat, nolabait guk doan erabiltzeko. Badakigu mundu honetan doan ez dela baina zer horrelako enpresa handi batek doan zerbait eskaintzen digunean, zerbait guregatik zerbait jaso nahi duelako da. Orduan, bai eskaintzen digun nolabait doan biltegi bat gure datua gordetzeko, baina hori beraien zerbitzaritan dago gordeta. Orduan, guk seguru gaude guk bere biltegi horretan sartzen ditugun datuekin zer egingo duen, azkenean bere zerbitzaretan daude. Orduan, gu beti aholkatzen duguna da, gu ez grafio. Doainik eskaintzen diguten zerbitzu horietan, enpresa handi horiek doainik eskaintzen duten zerbitzu biltegiratze zerbitzu horietan, beraien ordenagailuetan sartzen dugu. Orduan, datu sensibleak ez gorde horrelako odei edo nube edo laino virtual horietan. Hori zezakigu, baina ere zer egingo duten datu horiekin. Eta zerbaiterako aprobetxatuko dutela, hori ziur egon. Hau dena aprobetxatzen bai dute. Horatik egia da, badaudelako biltegiak, baina esan dakoa. Datu sensibleak edo izatetzke gure argazki intimoak edo ez gorde hor. Zer ez dakizu baina ere horiekin zer duten. Gaur egun gehiago gainera, oain modan jarri den inteligentzia artifiziala edo adimen artifizialarekin, adimen artifizial hori nolabait erakutzeak martzaio. Eta nola erakusten diote, datu pila bat sartzen, alik eta datu gehiena sartzen. Eta karo, enpresa handi horiek datu pila horiek nondik ateratzen duzten? Pues daukaten biltegi horietatik. Horregatik esaten dugu kontu zebiltzeko, batez ere datu sensibleak edo dokumentu sensibleak nun gordetzen ditugu. Datu sensibleak eta argazki sensibleak beti gure ordenagailutan. Edo ordenagailu edo telefonotan. Horra bakarri daukagu ziurtasuna ez dela hortik bueltaka ibileko. Eta beste inorrek ez duela kuskusatzeko okerekoekiko. Bai? Baina hori da lehen galdetu dudan, nola ken daitezke hainbeste email jasota gero, postak edo, finkatuz data bat eta bestea. Baina ez bakarrik ja postekin. Batxutan argazkiak egiten dituzu, edo bialtzen dizkizuten nik gordetzen ditu nireak, aukera hori daukadalako, ez dakit orain esan diaten telefono berriek ez daukatela beste txarteltxo hori posibilitatea. Bueno, kontua da, berak, Googleek igotzen dituela, nora, ez dakizer argazkiak, Google argazkiak, Google Fotos edo ez dakizer. Eta nik ez diot, uste dut ez diot ala baimenik eman, ara joateko. Automatikoki, hori da, niri... Automatikoki hartzen du baimena. Zuk ez diozu ematen, berak hartu egiten dizu baimena, baino kentzeko aukera badago.
Ez da ilegala, zuk azken finean, Google kontua, zure hori mugikorrean Google kontu bat jartzen duzunean, eta behin ez irakurtzen ez dugun erabilerako testu luze horrien barruan, hor segurazki jarriko du, baimena ematen dizut, nire Google Fotos aktibatzeko. Claro, bukaeran beti irakurtzen da, onartzen dut, ematen diogu testu luze irakurri gabe, baina hor desaktibatzeko aukera dago, Google Fotos eta zerbitzu guzti horiek desaktibatzeko aukera dago. Ez, gauza bada, zuk telefonan zer daukazu, zuria da, zuk ez da desagertzen, egiten duzuna da, eragotzi Googleek argazki horiek bere zerbitzare egotzea. Eta Google Fotos bezala, Googleek zerbitzu pila bat ditu, hor gainera diez Google kontuan, sartzen baldin bazea barruan, aukeratu dezakezu zer sinkronizatzen duzun Googleekin. Hor, kontaktuak, argazkiak, dokumentuak, geolokalizazioa, guzti hori deskonektatzeko aukera ematen dizu. Printzipioz dena automatikoki sinkronizatu egiten da, Google esatu ba. Nik dira ekartzen dut. Claro, zuekin baduzu kontu barruan sartu eta kontuan poliki interesatzen ez guzti hori desaktibatzen joan. Ados, eskerrik asko Iker. Hor garrantzitsua da ere, leheno esaten genduna, ez? Erabilera hori egiten degunean, ez da beldurra izan behar tresnai edo erramientai, baizik eta dakiguna nola erabili edo muga horiek jartzeko aukera dagoenetan jarri. Bai interesantea da gaina aipatuaz gai hau da 5. eskola, bai, baina hoien artean, pasatakoen artean, bai dago nola babestu zure bizitza digitala. Eta hainbat gomendio, pauta eta aditu batzuk hor baizatzen dute, eta bai gonbidatzen zaituzte dela, aurretik egindian ataletan ere, nagusiki puntu hori bai emana dagolako eta hori ikustera, animatzen zaituztet. Gehien bat hitzaldi hori bai izan zala, Googleek ze datu gordetzen dituenan inguruko hitzaldia izan zen, gehien bat hortan zentratuta. Eta, keskatu, eta inkluso izutzoko moduka da, zer datu gordetzen dituen jakin gabe, zer ari den egiten. Hori da. Nik lehen esan detena ere hasieran, garrantzitsua da, beldurraren mezu hori ere, gugeok ere, esan nahi dut, eta ikastaroan nik gaur hortikan ere bideratu nahi nun nolabait. Bai, erramienta badaukazu momentutik hau izan edo beste, ezagutzeztezun hor, eta pausoak ematen dituzunean, sentsazio horiek eukiko dituzu, eta okerrak ere egin ditzakezu, eta albideratu hainbat gauza, etzen ditunak albideratu nahi. Baina hori denekin gertatzen da, eta horreti da garrantzitsua, esaten duna bat, daukagun hau, ezagutu daiteke moduan, ezagutu eta gero gure bizitzetara egokitu. Gure bizitzan ditugun beharretan, arabera, lagungarri zaigun hortara erabilera behintzat luzatu. Orduan, nik nire aldetik, hau izango litzatek, ez dakit etxekoen aldetik galderarik edo zerbaiten aipatzekorik baote den. Eskertzen da izugarri, laguntzaileak ere izan ditut. Hasieran esan detelako, ni ez naiz hemen esperta teknikoa, ikasten joan naiz, mundu honetara sartu nintzenean, eta behar izanetan nituna, baina nahi bai erakutsi dazutena dia, azkenean Izarkomeko bazkideak egiten dizkia zuen deiekin horri biltzen gea arretan edo ekipoan nolabait erantzunak bilatzen eta ikasten. Orduan, hoi bai dala importantea niretzat. Eta animatzen zaituztet, benetan, beldurri gainera, tresnak aztertzea, erabiltzea, galderak egitea, bururik ez daukan galdera dela iruditu arrene bai deitu eta galdetzea, askotan zentzua daukaten gauzak izaten dialako. Orduan, eskerrik asko, eta gora gu ez.